Iragan asteko asteazkenean hasi ziren Arrankudiagako Andramari jaiak, barnitako eta tortilla txapelketarekin ekin zioten giroa berotzeari. Orain arte herriko eskolako zuzendaria izan den Nekane Otso Abrizketa arduratu zen pregoia irakurri eta lehen zuziria pizteaz. Alde batetik azpimarratu nahi izan dut, ni egona zen denbora guzti honetan zelango eskola egin nahi izan dugun, ze ezaugarritako eskola egin nahi genuen, eta edo nahi dugun, edo nahi izan genuen, ez dakila ze aditz erabili, eta gero holango errepaso txiki bat eskola hori egiten lagundu duen mundu jente pertsonei aipamen txiki bat egitea. Hori gogora erazi edo gogoratu nirekin eskolako abentura honetan egon diren guztiak. Hori izan da, ez dakit azkenean lortu dudan, baina behintzat nire helburua hori zen. Ginda, azken finean hau izan da danaren gauza guztien ginda. Ginda ezin hobea, gozo-gozoa gainera, eta, inoiz, askotan egon naiz ni jentearen aurrean, hitzaldiak eman ditut, ikastaroak ere eman ditut, baina uste dut gaur bezain urduri ez naizela sekulan egon. Etxean, ez dakit, negarra egiteko gogoan neukan, baina urduritasunagatik, ez? Oso momentu berezia izan da niretzat, oso berezia. Ostiralean aldiz, nagusintzako bazkaria egon zen gizartetzean. Herriko gazteek ordea Atzondor gaztetzen egin zuten otordua. Larun batean umeak izan ziren protagonista nagusiak, ekitaldi berezia egin zuten iluntzean, aurtengo kanpamenduan bizitakoak erakusteko. Da Arrankudiagan udan egiten den ohitura bat, joaten garela Arrankudiagako gazteak monitore bezala, eta zaintzen ditugula Arrankudiagako umeak. Eta egiten dira aktibitate ezberdinak egunetan zehar. Herrikoia dela, ez da, ez monitorak garela, denak voluntarioak eta ez dugula zer kobratxan. Egiten dugula nahi dugulako. Segon gara 6 egun eta 5 gau, eta egin du lehenengo egunan ezagutza jolasak gure artean ezagutzeko berriak edo direnak edo haien artean ere ezagutzeko. Gero olimpiadak egiten dira, ur olimpiak eta zikinak, globoekin eta horrela, eta gero zikintzeko bizgar. Eta era altxorraren bila eta horrelako aktibitatea. Igandean ordea, ehunka bizilagun batu ziren Elizako arkupetan kofradia bazkariaz gozatzeko. Jaien azken egunean, iluntzean egon zen jende gehien herrian. Ohiko dolosteak afaltzeko aukera egon zen lehenbizi eta kontzertuak egon ziren gero jaiari amaiera emateko.